Euskal Herrian, euskaraz, Donostian. Ez da eskatu ordua, 5 minutu eozin letuan bakarrik esateko, aber nola dagoa zintoa.
parra ziminatzen ditugu. Eta gero, makinetik, ondo? Baina, klaro, bukatzen ari da. Beste bota. A ver, bota behar dira. Venga. Oren, saco. Como mantequilla. A ver. ¡Eh! Retíralo que te mancha, retíralo. Ahora en eskuarekin badaino. Utzi hau, Pizka gehiago botako dugu. Baina, heldu gabe. A ver, mira bakarrik, zu bakarrik, venga. Egin, ese lurrean ezin da, Horrela. Toma, mira, cómetelo de adentro. Te pongo aquí solo en uno. En uno te lo pongo.
Bai, jendea korritzen. Ekarri duzu budrera? Hemen zaude. Behar dituzu? Claro. Etxean daude, nagazu? Con tirantes. Non da motoa? Ana badiola baditu. Ben txikilla, Bai, eske garbitu indet. Eta korrikako pegatzen zer? Aizu, peto erosi. Peto ez dela. Peto erosi, benetan. Venga, zer? Horre gaintik, jale. Beto, aquí? Hombre? Baina jarri, eta listo.
Goi? Pasa por delante. Zer, hemen geldituko bea? auzo baten bizitza ez da kasu honetan inoiz erraza ere hitzak ez zaizkigula hasten
ikusi dut anaia eta anaita jende ugari. Gainera ere, Iruñako zen beren eskama itagarri. Benetan ziren pertsona haiek guretzako zoragarri. Laguntzen ziren beren artean bizitzan ikaragarri. Feliz tabernak egoten diren zerbeza batzuk edanaz. Ta guretzako garrantzitsuak ziren kontuak esanaz. Berak hitz egiten zigun berez bizitza zerritarrana. Ta gero berak galdetzen zuen gure herriaren joana. Gorputza lumea eta luzera gutxi, adinez emezortzi edo emeretzi bere lagun guztiei die irakatsi. Kontran asko izan eren ez zaizkiten zetxi. Gorputza lumea eta luzera gutxi, adinez emezortzi edo emeretzi bere lagun guztiei die irakatsi. Kontran asko izan eren ez zaizkiten zetxi. Kusazuen nere herri hau pentsata gero galdetu. Danik abadet benetan gustoz dizuetena esplikatu. Britanikoen kaletan arren ez zaitezte inoiz sartu. Eta gauean entzun ondoan beti taxiak ditu. Ikasi dugu Irlanda eta Euskadi berri direla. Ankara gardo eta hemen berri ardo erota mistela. Askatasuna bi egitako benetan lortuko dela. Besterik gabe ikusi arte agurtuko ere ez zarena. Tatuajeak ditu bezotalekoak utzi erropa asko. Eta sonien bera nolako arte daukagu gogoak. Taberri nahi dugu egon bere ondoan. Tatuajeak ditu bezotalekoak utzi erropa asko. Eta sonien bera nolako arte daukagu gogoak. Taberri nahi dugu egon bere ondoan. Begiak iruditzen da euskaraz ez dakiela kale aldera begira da. Bota ezazu bestela dena dabiltza Euskal Herriko ikorren badaukatela. Ta uste duten bere burua guztiz euskalduna dela. Gaur ulertzen dut uste gehiena ustel gertatzen direla. Gaur ulertzen dut uste gehiena ustel gertatzen direla. Jarriaz askatasuna ikastolako karpeta ere guztia pegatin duna. Eta galdetu zertan dituzu koloriek laguna bere alaxe baiet erantzun.